gira, txakur edukazio zentroan, lagunak deitzen dena. Ematen ditut klase batzuk, edukazio klaseak, txakurkumei, baina baita ere txaku helduei. Txakurkumekin hasten algira 2 hilabetekin, 6 hilabete arte. Ez dago urte mugarik, txakur batek ikasten aldu izan daiteke urte bat edo 10. Ez dago kasu desesperaturik bakarrik, txakur zar batek baditu ohiturak zaharrak kendu behar dizkiogunak, eta lana esanen da ohitura berriak jartzea eta bere konportamendua aldatzea. Aldaketa hori egiteko poliki-poliki denborarekin ginen dugu. Txakur gazteekin ez dituzte ohiturak oraindikan ongi sartuak, orduan horregatxikan erresagoa da beraientzako ikastea. Dena berria da eta dena ikastekoa da. Ni dresaz hori oso gutxi egiten dut. Dresaz delakoa daukazunean espezialitate bat, ez nahi dut. Txakur eiz txakurrak, artzain txakurrak. Ez dakit, bomberoentzako, polizientzako txakurrak, hor daukazu dresaz. Edukazioarentzako nahi duguna da txakur ekilibratua izatea. Ibiliko da ondo zure onduan, eta baita ere txakuren artean, ongi ibili daitezen haien artean. Agresibitaterik gabe eta errespektuan. Txakurrak asko komunikatzen dute, beraien artean, ibiltzen zarenean, karrikan zure txakurarekin, zera konturatzen, baina ja berak ikusi bain badu txakur bat 10 metrotara, ja hasi da berekin interakzioan sartzen, komunikatzen. Komunikatzen dute beraien artean, baina gurekin ere komunikatzen dute. Eta nahi dudana irakutsi jendei, jabeeri, da komunikazio hori, hizkuntz hori, ulertzea eta begiratzea. Zure txakura gogoa ukan behar du zurekin lan egitea. Eta horregatik garrantzitsua da lotura hori sortzea, zeren eta batzutan ukaiten alditu txakur batzuk beraien jabeekin ez dituztenak relazio azkarrak. Ikusi ditudan oizko arrazoak, askotan dira arazo sinpleak, esan nahi dut, txakurra txiratzen duena koreari, zaunka egiten duena, salto egiten dena, beldura daukana, horregatik agresiboa bilakatzen alda, edo txakur batzuk oso lotuak direnak beraien jabei. Ni joaten naiz zure etxera ikustera ze arazoak dauden, edo etortzen gara onera edo beste leku batera elkartzen gera, eta jadanik begiratu behar dut txakurra, begiratu behar dut nola konportatzen den, baina baita ere zuen errelazioa. Daukat nirekin txakurra, nire txakurra lagutzen dit. Esan nahi dut bere funtzioa da beste txakurrekin egotea eta berari esker begiratzen aldut edo jakiten aldut ze txakurra daukadan nire parean, esan nahi dut. Lainarekin daukat relazio sakona eta hori esker jakiten aldut ze lana egin beharko dudan beste txakurrekin. Ni baino hobeto hitz egiten aldu beste txakurrekin, txakur bat delako. Daukat webgune bat, nun badituzu esplikazio guztiak, numeroa, e-maila, www.centrecaninlagunac.fr.
proiektuan daukat pentsioa egitea, eta hortako terreno bat ari naiz bilatzen. Beranduago proposatu nahiko nuke baita ere egitea pension dressage. Hori proiektu bat da. Berlekuan txakur zerbitzu desberdinak sortzea.